Ikusten dugun bezala, 140 bat landare sartuko ditugu, eta helburua gaurko honetan izan da, hemen ja proiektua egintza momentuan baratzetarako erabiliko dela hau azitegi bezala ez, nahi gendun zerbait berezi egitea eta ezi bizi bat egin dugu, ez? Azkenean hemen sartu dian zuhaitz motak dirala lorri beltza edo patxarana ematen duna, ez? Gerezi ondoak eta gero granadoren bat ere sartu da, funtzio desberdinak egingo dituzte, ez? Alde batetik ezi bizi bat, eta hola ez dugu ezi sintetiko bat ero jartzen, beste alde batetik ezi bizi horrek jartzeak onura batzuk ekartzen ditu, hau da, egiten du pareta bat bezala zitxarren kontra, euria egin ezkero drenajean lagundu egingo luke eta terrenoa eusten ere bai laguntzen du, eta beste alde batetik baita frutuak ematen dituzte, ez? Frutu txiki batzuk, orduan lortzen dugu ekosistema berezi bat sortzea, ez? Gero hortaz aparte, honek ekartzen duen beste bentajatariko bada, egiten dutela, bertan kabiak egiteko aukera dituzte, beste animali mota batzu, txoriak eta abar, eta hortaz aparte, paisajea askoz politagoa egingo du, zeratik frutua ematerakoan lorak emate dituzte baita, eta loraldi horretan paisajea politu egingo dute. Eremu desberdina geneuzkan, baina ikusi gendun hemen aukera bat zala, baratzeri lotuta frutu txikiak ematen dituzten zuhaitzak jartzekoa. Eta ikusi gendun aukera polita zala, ez? Orduan, lortzea nahi gendun paisaje honeri bueltatxo bat ematea, ez? Azken finean, baratza azitegi bezala erabiliko da eremu bat, nun hemen baratza gintzarako eta baratzako produktuak aterako dien, eta horrekin lortzen dugu paisaje on bat eukitzea, eta batez ere ikusita karretera ondoan dagoela eta guzti hori lortuko genuke barrera polit bat. Zuhaitzak landatzea etorrega. Atxurra egin zula itezu eta gero... Lehenengo plastikoak kendu, gero kabatu, eta gero gauza esartu eta osatu. Indeu, jarri nu landatu behar deu. Gero norbaitek hartzezun, estoa, eta zuloa inbiarzun. Eta orduan gero, sartzezenun, eta tapatu inbiarzenun, eta hor. Nire lehenengo aldia da. Zemuzko esperientzia? Oso polita.